Ariketa honetan aipatzen den gatza estrontzio sulfatua dugu. Oso gaitz disolbagaitza dela, esaten dute, izan ere, 25 gradu zentigradotan 250 mililitroko ur volumenian bakarrik disolbatu egiten dena da 26 miligramoko kantitatea. Hori 250 mililitro uretan. Beraz, hortik, atera dezake duguna da disolbagarritasunaren balioa. Disolbagarritasuna, dakizunez, da gatzaren kontzentrazio maksimoa uretan. Orduan, kasu honetan, kontzentrazio hori 26,0 miligramo pasatzen badugu lehengo gramotara, eta gero gramoak moletara, eta gero zatitzen dugu volumenarekin, lortzen duguna da disolbagarritasunaren balioa. Hau da, litro bat uretan gehienera disolbatu daiteken mol kantitatea. Hau da, 5,68 bideramar berminus lau mol litroko. Hori da disolbagarritasunaren balioa. Beraz, disolbagarritasunaren balioa ezagututa, orain disolbagarritasun biderkadura da eskatzen dena. Beti esaten dugu, olako ariketetan, disolbagarritasun gai honetan, beti idatziko dugula disolbagarritasun oreka. Disolbagarritasun oreka, dakizunez, da disolbagarritasun oreka da disolbatu barik dagoen gatza eta disolbatuta dagoenak mantentzen duten oreka. Estrontzio sulfato disolbatua eta disolbatu barik dagoena. Eta disolbatua beti ipintzen dugu katioia eta anioiaren arteko batura moduan. Oreka honek, oreka guztiekin egiten dugun bezala, oreka konstantea du eta horreri deitzen zaio disolbagarritasun biderkadura. Estrontzioaren kontzentrazio disolbatu maksimoa bider sulfatoaren kontzentrazio maksimoa modu disolbatuan ere. Disolbagarritasunaren definizioz ematen du gatzaren kontzentrazio maksimoa uretan. Beraz, hemendik ondorioztatzen dugu katioiaren kontzentrazioa disolbatua uretan gehienez izango dela S bera. Mol bakoitzetik mol bat estrontzio sortzen delako. Eta sulfatoarena bebai. Kasu honetan, biak dira berdin S. Horregaitik, KS-ek hartzen duen adierazpena da S bider S. Hau da, S karratu. Beraz, KS berdin S karratu. Ariketa honetan, eskatzen dena da KS-eren balioa. Eta S guk aurkitu dugu lehengo pauso honetan. Beraz, KS
izango da 5,78 bider 10 ber minus lau ber bi. Berdin 3,23 bider 10 ber minus zazpi. Mol ber bi litro ber minus bi.